Bai, egia da, beraz, 2017ko irailean hasi girela, beraz, eraikuntza berri honetan ikasturtea hasi ginuela. Lehen ikasturtea da, beraz, eraikuntza berri honetan pasatzen duguna. Egia da, bestalde, liceoak badituela bere ibilbidean eta bere historian 20 urte baino gehiago. Ibili dela tokiz toki, kanbotik hasiz, Salvador, gaur egun den Salvador kolegioan hasi zen liceoaren ibilbidea. Gero, Baionan ere leku ezberdinetan ezberdinak ezagutu ditu. Ja zarte, beraz, eraikuntza zaharkitu batzuetan ginen, eta egia da urten eraikuntza berri-berri batetan girela. Esperientza paregabea, biziki ona, lanez gainezka ibili gira ikasturte honetan ere bai. Berritasuna eraikuntzaz gain ere, Etxepare liceoak berrikuntza beste batzu ere ezagutu baititu aurten. Lanbidezik eta lehen aldiz iparraldean euskaraz eskaintzen baitugu aurtendik, eta hor ere beste eraikuntza mota bat da guk pedagogikoki eraman behar izan duguna eta eramanen duguna ondoko urteetan, baina uste dut orokorki emaitza eta bilan biziki positiboa egiten dugula. Leku aldaketa badu orai kasik 10 bat urte pentsatua zela sehaska mailan. Leku aldaketa behar-beharrezkoa zen bi arrazoinengatik, bat sehaskan ikasle kopuruaren aldetik garapen bete-betean girelako, eta bestetik liceoa jazarte ginen tokia zaharkitua zelako, etzelako gehiago egokia ikastetxe moduan segitzeko, eta behaz bi arrazoin horiengatik leku berri bat behar ginuen, handiagoa, egokiagoa ikasketak segitzeko, eta baita, aintzinetik aipatu dutan lanbide heziketa ere garatzeko aukera izan baitugu, eta lanbide heziketa garatzeko ere toki berriak behar behin dituen. Bai, gainera hori aurre ikusia zen ere proiektu horrekin, 400 ikasleko ikastetxe bat eraikida astapen batean, baginakien 400 ikasle aski fite iritsiko ginela muga hortara, beraz aurre ikusia zen 5-6 urte barne liceoa handitu beharko zela. Azken finean handitzea pentsatu behino azkarrago joaten da, eta heldu den urtean hasiko ditugu lanak, urte bete estrenatu dugula toki berri bat, eta jadanik handitzearen beharra sentitzen dugula, beraz buruko min asko, baina buruko min onak. Beraz, harremana hasi zen jaz, ez baitezpada ikastaruen arira, baizik eta liceo berriaren hornitzeko guk kanpaina bat eraman ginuen, Sagarrondoak salduz, azten dugu deitu ginuen kanpaina, eta UEU-tik interesa erakutsi ziguten kanpaina horren kari, eta partaidetza bat proposatu ziguten kanpaina horretatik abiatuta. Liceo berria estrenatu dugu urte hasieran, eta geroztik urten ikasturte honetan berriz etorri ziren UEU-ko arduradun batzu guregana, liceoa bisitatzeko eta ikusteko partaidetza hori nola garatzen alginuen ondoko urteetan. Uste dut aurten eta uda honetan ikastaroak hemen proposatzen direla, gure partetik eta uste dut UEU-ko partetik ere bai intentzioa dela ondoko urtean partaidetza hori garatzea. Eta guk badakit ideia badugula ere partaidetza horretan 3-4 eguneko ikastaroz gain ere behar bada urtean zehar ere partaidetza hori garatzea. Guk bereziki langile eta erakaslegoak badu urte batzu Baionan UEU-k ikastaro batzu proposatzen dituela, eta beti urtero ikastaro horiak agertzen direlarik interesa pizten dutela. Uste dut irakaskuntzarako eta hezkuntzarako orokorki gazteekin ari beti urtero badira euskarari lotuak edo heziketa lanetarako ikastaro interesgarriak proposatuak direnak, euskaraz egiten direnak, ez dena baitezpada hemen beti ala edo posibilitate hori ez da beti sortzen, eta hori ikastaro interesgarriak euskaraz, euskal ikuspegitik ikusia, eta beti ere heziketa ikuspuntutik beti aurrerapen batekin, eta behaz, ara, uste dut guk ere bat egiten dugula ideia guzi horiekin, eta uste dut partaidetza hori naturalki edo egiten dela.
eta ustut gu oso pozik garela UEU-ko ikastaroak hemen eskaintzeagatik, Liceo berria ere hortarako delako ere bai, euskal gintzak eta euskarari buruz ba, proposamen desberdinak eta gauza interesgarriak proposatzeko toki egoki bat dugu gaur egun hemen Baionan, bai barnategiarekin, bai jangela batekin, bai klase egoki batzuekin olako ikastaroak eramateko, eta ba, baliatzen albalima dugu toki hori ere ba, elkarte desberdinen artean, ba, uste dut, elburua beteko dugula denek.